niri guztia zait soinua. Bai. Eta eskua sartzea hor. Garbi dauzkat eskuak, Vale, bueno, hasiko ge orduan. Bai, osagaiak lehenengo. Bai. Babarrunak, tolosakoak, tipula, ura, ardo txuria botatzen diozu. Bai, baina hoi ja eoseta danean, azkenean. Eta gatza ere, hoi dan azkenean. Hori da, orduan, Hor, zer egingo dugu lehenengo? Babrona botoko deu, hemen daude gutxi gora bera 300 gramo, igual 4 pertsonentzako. 300 gramo, 4 pertsonentzako. Bai. Eta ez Gutxi ditugu gora bera. beratzen usten, horrekin utzi dazu. Ez. Beraz, urtekoa direnean, Ez ez du da behar, beratzen. ez du behar, ez. Orduan, ura botako jo. Hau apuntatu, Eta nola dakigu urtekoa diala hor... Hombre, eosteakoan, a ber, Jartzen dute. esaten dizuen, klaro. Ze bestela ez Orduan. dezu ikusten, ez da urtekoa dan edo ez, berez. Nik ez dakit nabaituko dano ez. Igual ez, Bueno, orduan botako joen tipula. Lagunduko dizut mozten? Bai, eskerrik asko. Gero nik irakurritut gauza pilo bat, babarrunaren inguruan, hor bakizu elkarte badagola Alubias de Tolosa dauka Bai. gune bat, alubiasdetolosa.com uste dela. Eta, bueno, batez ere nire galdera zan, aizu, eta babarrunak zergaiti dira Tolosakoak hainonak. Zer ni galdetzen, bueno, baina Gipuzkoa guztian klima berdina dago, ez? Orduan zergaiti da. Eta badirudi, omen dela, merkatuan, Tolosan merkatu oso garrantzitsu bat izan delako beti. Ja, oso famosoa da, bai. Bai, merkatu hori. Eta orduan hori, gaztelatik eta frantziara zijoazten, bidean zijoaztenak, gaztelatik eta aragoitik zetozenak, merkatu horretatik pasatzo bentzian, ez? Eta badiru horretikan, eta bueno, seguraski hango elkarteek eta lan asko egin dutelako, sormarka hori zabaltzeko eta babarruna ona sortzeko. Beida, xoban, olio pixka bat boteko jo. Ados. Olioa beti ona, olibana. Olio ona beti. Eta tipula. Hori da. Pixken bat bota gehiago, bai? Eta gero, bakizu babarrunak Ameriketatik etorri diala, badirudi babarrunen aurretikan baserrietan gaztaiak jaten ziala eta babak, baina gero babarruna sartu zian emeretzi mendean eta, bueno, izugarrizko zabalkuntzea aukizuten Euskal Herrian. Bueno, baserrietan beti jan izan dira babarrunak. Bai, hoxe. Igandetan ez ezik, ze badirudi igandetan garbantzuak. Bakailua eta garbantzu jaten ziala. Bai. Beste datu txiki bat. Bueno. Oso ondo. Orduan. Oain tapa jarriko jo, eta lehenbiziko... Ez dut ondo piztu. Lehenbiziko ordu erdi bat, egongo da sua tope, indarrakin. Eta gero, jetxingo dio. Beraz mamen, lehenengo ordu erdia topera. Bai. Eta gero, hori da, gero botako jo, bueno, ura ere agortu ingo da. Orduan, gero botako jo, pixkanaka ura beti hotza. Igual baso bat, o bi, o hiru, beak eskatzen duna. Nera mona botatzizkio 3 baso. Bai, segun ze kantidadia dan, Eta hori garrantzitsuena moztu egiten dulako. Claro. Hori beraz asustar esati duzu, ez? Bai. Eta hori da gero, saltza lori ateatzeko. Hori da trukoa beraz, ez? Tipo kremoso, bai. Moztua, inbar da baso bat bota urarena. Hori da trukoa. Ordu nahen behar du, jazta. Eta gogoratu ez dela pasta bezala, babarruna. Ez da ura egosten izan behar eta gero bota babarruna. Hori ere bai, gu gaztea geha eta bakizu. Baina aztezean ian nolako gauza egiten, zatezu, hau izango pasta bezala, ez. Keba. Nik eukitzen dituzutan, 3 ordu eta 3 ordu eta erdi, eta bai, mantxo, eta oso goxoak atatzen dira. Ze kuriosoa, urtekoa danean ez dala beratzen utzi behar. Ez du behar, ez. Bigoinagoa da, ez dakit, ez du behar. Orain ardo txuria botako diogu. Bai. Zergaitik ardo txuria, mamen? Hombre, gustu goxo ematen dio horrek ere. Baina hoi botako joan, edamazki 3 ordu eta piko hemen zutan mantxo, eta ja ikusten segorputza duen. Orduan, nahi botako jo, ardo txuria eta gatza. Eta berriro, irakiten beste pastaket ordu erdi bat edo, eta jazta, eta listo. Gatza, bai, bota. Nahiko gehiago. Beste pixka bat. Nahiko esan bada. 3 ordu eta, ordu erdi bat bizi, 3 ordu... Bai, lehenbizikoa bai. Eta gero, mantxo. Eta gero beste ordu erdi bat, orain pixka gehiago, ez da? Hoi da, bai. Bai, mantxo, eta ja jateko presto.
lau orduren ondoren, Listo da. inda. Bai. Bueno, orduan platerea botako dugu. Arrakasta handi dauka zure jatetxean bagonak? Bai. A ber, botako dugu orduan. Babargun zaleren bat baukazu kakon. Bai, askok. Gero hau gukateatze dugu hau, asa pixka batekin, eta odolkia, eta txodixo pixka bat. Eta piparrak. Pipar batzuk ere. Eta jo, neguan, mundiala. Eskertzen da, ez? Claro. Berua. Bai. Bueno, bakizue datu horiek, hartu ditu den datu horiek, Alubias de Tolosa webgunean irakurri ditutela. Orduan, eskerrik asko, Tolosako babargunen alde lan egiten duzuen, hoi? Musu handi bat hemen ditxorienetik. Eta ingo duguna da, saltza lodi. Lori, bai. Ai, itxon, pixka bat botako dio, ere? Hogatu egingo dugu, eta orain, urrengo rezetarekin jarrituko dugu. Zer iruditu zaizu, lori gelditu da, saltza. Ze hona, maja. Saltza da, hola, jateko hola, krema bakarrik izango aldizuzela,